bakarretsiak ez ditugu maite. Elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inorren behar hartu nahi. Etorkizun hautatu ez bezerik. Ormak eta resiak ez ditugu maite. Elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inorren behar hartu nahi. Baina riskuak hor diraute. Errealitate distopiko bat gure begi aurrean has daiteke. Gure aldetik jartzen ez badugu. Autoritarismo eta kontrolean oinarritutako Orwellek deskribatutako errealitate distopiko horren antzera. Hoy hemos querido hacer un ejercicio metafórico para que estemos precavidas ante estos peligros. Hemos organizado una lectura colectiva invitando a personas de diferentes sectores a leer varios pasajes de 1984 de Orwell. Eta zalantzarik gabe, etorkizun hori parametro burjabeetatik eraikitzeko jendarte aktibo, sortzaile eta solidarioa izatea nahitaezkoa da. Bere buruari galdetu zion, askotan egin zuen bezala. Ez ote zen erotuta egongo. Agian, ero bat, gutxiengo bat. Me matarán, eso no tiene importancia. Me matarán, dispararán a mi bruja. Me da lo mismo, abajo el gran hermano. Siempre mato el tirato a la bruja, no me importa. Abajo el gran hermano.